Eskerrik asko. Ardoa ez da llegatu. Konbidatuta bai, baina bakarrik dakate baso kontatuak. Niretzako ez. Gaizki ez geratzen dute, publikoan salatu dudalak. Eta bertan jarraitzen dut nik. Ez dakit zergatik. Lagun guztiek alde egin dute, ta iruditzen zait txarto. Justu unean geneukanean, eiteko dantzan ta salto. Enegarren ez hemen bakarrik, galdera egin beharko.
Zergatia izan liteke akaso, joaten ez dakidalako. Hori ala da lehentxoago, zeuk bota duzu mitina, ta badakigu zein den kantuak, barrenean zuen mina. Baina zergatik erantzun bako, galdera bat da jakina. Lagun artean aguantau ez da, bakarrik bizi ezina. Oikoa denez nere pentsamenduak, bihotzak dionakin nahasten dira. Oikoa denez nere pentsamenduak, bihotzak dionakin nahasten dira. Txuma lagunak ez du ez pentsatzen merke, oraingoan berriro, zortzi berba fuerte. Munduan irauteko bakarrik da tente, bihotzaz pentsatzea ona izan liteke. Ez baina egin zaite bere berben kargu, pentsatu eta bihotz kontra gaude klaru. Egoera horretan egonak garagu, bereziki gizon hoi gertatu oizaigu. Kontxo bai zaila dugu gure autokontrola, unai neukerez dakit zergatik ta nola. Erantzunik ez daukat tapadita xola, baina pentsatu nahi dut egon badagola. Bizitzan ezin dugu guk erantzun dana, galdera orok ez du ez erantzun bana. Akaso izango du igualez aiama, edo badauka eta haizeak darama.